txapelduna zean, zeinek esango luke horrelako lasterketa hain garrantzitsu batean, ihesaldiak, 5 kilometro egindako ihesaldi batek egingo zuela bide ona. Bueno, genekien lasterketa gogorra izango zela, kontratzeko segurazki zaila, eta ihesaldi hartu dut hasieratik, eta azkenan heldu naiz, ez dakit ez du sinesten oraindik. Baina handiko ihesaldia zen, elkarrekin elkarrekin aurrera egitea posiblea zela. Genekien talde polita ginela, 6 edo 7 ginen hasieran, eta bidea egin dugu, oso ondo lagundu gara guztion artean, eta azkenean baldu gara. Anderrak eta zuk, bidea egin duzu bi bakarrik barbarin bera, zakit gero bakarrik joan zarenean barbarin gora, eta jota gero, zer nolako beldurra zenuen, jakinda otegi etxekoa zela, eta etxera bikaina zauten zuela, zu baino beto. Jaitxegaren lehenengo aldian nekien ikusi dute jaitxera ondo ezagutzen zuela, pizkat joan garelako bestek lekua utzi dute eta nik atera naiz. Eta nekien ez manuen iguaran saiatzen jaitxeran joango zitzaidala, orduan saiatu naiz eta ondo atera zait. Zorionak oski. Eskerrik asko.